Eta hemen ikusten dugun paseotxu hau, da Mataderotik, Pasai Zelaira, apa jaitxu dagoen ibilalditxo bat, Otxandioko herritarrek askotan egiten duguna, herritik gertu, baina basotik joateko. Ikusi ze polita dan, eta jeitxien da. Ikusgarria. Bueno, polita, ezta? Ba, nahi duzunean etorri, eta modo txoni buelta bat. Ja. Hori bai, lokatzapur bat,